Mikrobiologia zerbitzu handia eta modernoa da. Donostia ospitaleko Arantzazu eraikineko lehenengo solairuan kokatuta dago eta bi zatitan banatzen da. Alde batetik bakteriologia dago, hau aldi berean zati ezberdinetan dago zatituta, gutxi gora bera laginen jatorriaren arabera, eta bestetik serologia eta birologia dago. Bertan 40 teknikari baino gehiagok egiten dugu lan, 3 txandatan, eta horrela asteko 7 egunetan eta 24 orduz eskaintzen dugu gure zerbitzua. Lan karga handiena goizeko 8 3 arte kontzentratzen da, baina bai ospitaletik eta bai lehen mailako arretatik jasotako laginak lantzen dira gaueko 9 arte. Eta gauez, asistentzia arloko etengabeko arreta bermatzen da. Laborategian aztertzen ditugun laginak nagusiki gizalagin mota guztitakoak dira. Izan daiteke pixa, gorotzak, exudatuak, hauek sinplenak direla esan dezakegu, errezenak lortzeko dialako, baina izan daiteke baita ere biopsiak edozein gorputz atalekoak, burmuin biopsiak, biriketakoak, ezurretakoak. Odola ere jasotzen dugu, gehien bat antigeno eta antigorputzak detektatzeko, eta horrez gain ospitaleko ebakuntza gela kontrolatzeko eta hainbat makina, dialisi makinak, endoskopioak, horiek kontrolatzeko ere laginak jasotzen ditugu. Bakteriologian laginak banatzen dira laborategia zatituta dagoen txokotan, beraien jatorriaren arabera. Badakagu hemokultiboa, hazkuntza genitalak, hazkuntza generalak, koprokultiboa. Behin jasota, medio aberastuetan ereiten ditugu, eta orokorrian 24 orduko inkubazioa behar dute hazteko. Ondoren identifikatu eta gehigarri probak egiten ditugu, hobeto ezagutzeko aurre egin behar diogun mikroorganismo hori. Behar den kasu guztitan antibiograma bat egingo da, nun aurrez aurre jartzen den antibiotikoak mikroorganismoaren aurrian, ikusteko bere sentikortasuna edo bere resistentzia. Birologian lan metodologia guztiz ezberdina da. Han bilatzen duguna da birusaren presentzia laginetan eta hortako DNA detektatzen dugu. Lehenengo pausua izaten da birusaren material genetikoa estraitzea eta gero PCR-en bidez detektatzen dugu ADN-aren presentzia hori. Serologia da txoko mekanizatuena edo automatizatuena eta gehien bat odola jasotzen dugu, antigenoak eta antigorputzak detektatzeko, baina autoanalizadoretan, baina eskuzko proba asko egiten dira gaur egun oraindik, aglutinazioa gehien bat, nun aurrez aurre jartzen den antigenoa eta antigorputza eta ikusten dugunea lotura hori gertatzen den. Jasotzen ditugun muestrak Donostia ospitalekoak dira, onkologikokoak eta Gipuzkoako lehen mailako arretakoak, Debagoiena izan ezik. Egunean 2000 lagin baino gehiago lantzen ditugu, baina hau ez da beti horrela izan, eta pandemia garaian gailurretan 8.000 PCR egitera heltzen ginen egun batian. Laborategiak oso teknologia modernoa du, eta teknika gehiago eta konplexuagoak esartzeko bidean dago. Horrek etengabeko ikaskuntzan eta gero eta gehiago espezializatzera behartzen gaitu.
Mikrobiologia zerbitzua zerbitzu serioa da, eraginkorra eta oso gertukoa. Uste dugu horrelakoa dela eta uste dut horrela ikusten gaituztela. Hainbat dei jasotzen dugu egunero, bai ospitaletik zein lehen mailako arretatik, eta zalantzak edo kontsultak edo emaitzak lortzeko, eta haiei erantzun zuzena ematen zaie. Etorkizuna oso mekanizatua ikusten dugu, oso teknikoa, oso espezializatua eta guztiz bideratuta teknika molekularretara.